Gaurko egunez, 1975ean erregimen frankistak txiki, otaegi eta frakeko beste hiru militante fusilatu zituenetik, irailaren 27ko data hilzatuta gelditu da gure oroimen kolektiboan. Txiki eta otaegi gogora ekarri nahi ditugu, eta beraiekin batera, baita Euskal Herriaren alde ekarpen ezberdinak eginez, borroka egin duten herrikide guztiak ere. Gracias a la lucha de la generación de Txiki y Otaegi, tenemos derechos y libertades que en aquella época eran impensables. Para esa generación en pleno franquismo, Euskal Herria era una realidad en peligro de desaparición. Hoy, sin duda, estamos más cerca de nuestros objetivos, pero salvando las distancias, nuestro pueblo vive una situación de excepción. Kapitalismoaren garapena zibilizazio krisi bat eragiten ari da. Ezberdintasun sozialak inoiz ez bezala areagotzen ari dira, eta bizitzaren iraunkortasuna bera arriskuan dago. Eta guk ozen diogu, egoera honek erantzule argiak ditu. IBEX 35, industria armamentistikoa, putre funtsak, erantzuleak dira banketxeak, Iberdrola, Petronor, elite ekonomiko eta finantzarioak. Erantzuleak dira hamarkadetan aplikatutako politika neoliberalak, kapitalismoa. Sistema kapitalista baita gerraren, esplotazioaren, krisi klimatikoaren eta pobreziaren erantzule. Eta erantzuleak dira hamarkada gure herriaren askatasunerako nahiak etengabe murriztu eta txikitu nahi dituzten horiek. Frente a la resignación, levantamos la bandera de la esperanza. Levantamos la bandera de la esperanza activa, la de la dignidad nacional, la de la bandera de la organización y la lucha, la bandera de Txiki, Otaegi y tantas otras. Badago alternativa eta alternativa horrek izena du. Alternativa horrek izena du estatu propioa, burujabetza, aldaketa politiko, ekonomiko eta soziala. Alternatibak izena du independentzia, feminismoa eta sozialismoa. Gau ilun guztien ondoren argitu da, itxaropenari esker, eta aurrera egin duen herria da gurea. Inork ez diezaiola eguri itxaropena kendu. Itxaropen hori izan ziren Txiki eta Otaegi. Hori izan dira denboraren joan etorrian, borrokari lotu zaizkion abertzale guztiak. Hori gara gu eta hori izanen dira Euskal Herriaren askapen nazional eta sozialaren alde borrokara lotuko diren belaunaldi guztiak. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Herria sozialista eta feminista! JK irabazi arte!